Acción contra la trata elkarteak 2024ko berdina saria eskuratu du. Nafarroko gobernuak baimena eman du Agoizko industrialdeko nabe bat eraikitzeko obra kontratatzeko zura eta bertzelako material jasangarriak industrializatzeko. Nafarroko gobernuak aurrera egin du ikur frankisten errolda eguneratzen eta gorpuak obitik ateratzeko plana egiten. Nafarroak bat egin du 2024ko Ama-hizkuntzaren nazioarteko egunarekin. Nafarroko artxiboak adimen artifizialean oinarritutako gida virtual berriak ditu bizitei erantzuteko. Nafarroak 2023ko kirol sariak banatu ditu, berdintasuna eta inklusioa ardatz hartuta. Iruñeko harresi esparrua eta ziudadelak mantentzeko eta konserbatzeko kontratok 10 urte bete ditu etenik gabe funtzionatzen. Euskeraren erabilera eta ezagutza sustatzeko martxoko korrikaren kilometro bat erosi du Iruñeko udalak. Martxoren 2 eta 3 Donezteben eginen da Baztan Bidasoko merkatarien estok feria. Elizondoko bestak antolatzeko lehen bilera irekia eginen dute Hortziralean herriko etxean. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran 2024ko berdina saria ematea onartu du Acción contra la trata irabazi asmorik gabeko elkarteari. Berdintasuna sustatzen eta sexu esplotaziorako emakumen eta nesken salerosketa desagerrarazten laguntzeagatik. Nafarroko gobernuak nabarmendu dituen merezimenduen artean, Nafarroan berdintasunaren indarkeriaren genero rolen inguruan hausnartzearen eta maskulinitate osasuntsuen sustapenaren arloan emandako sensibilizazio ekintza eta prestakuntza ugariak daude. Halaber, Nafarroan kalteberatasun egoeran dauden emakumeak babesten dituzten beste erakunde batzuekin egindako sare lana, prostituzioa eta salerosketa. Saria iragarri du Feliz Taberna lehendakaritza eta berdintasun kontseilaria eta lehen lehendakari ordeak eta Acción contra la trata elkarteak egindako lana nabarmendu du. Arazoni bere tokian, estatuan eta nazioartean aurre egiteagatik. Gogorarazi duenez, sexu esplotaziorako emakumen eta nesken salerosketa desberdintasun eta indarkeria adierazpen larrienetako bada, gure gertuko gizartean ere agertzen dena. Berdina saria 2018an sortu zen Foru Gobernuak Nafarroan emakumen eta gizonen berdintasunaren arloan egindako lanagatik, nabarmendu direnen jarduna jendaurrean nabarmentzeko eta aitortzeko. Nafarroko gobernuak baimen eman dio gaur Navarra de Suelo y Vivienda S.A. Nasubinsa sozietate publikoari obrak kontratatzeko 5.887.825 euroko lizitaziorako zenbatetxitako balioarekin, industria nabe bat eraikitzeko eta Agoizko industrialdeko lurzatiak urbanizatzeko, zura industrializatzeko lantegi berri egiteko. Jarduera hori estuki lotuta dago eraikuntzaren sektorearen industrializazio prozesu gora-gorrakerekin. Zehazki Nasubinsak industria nabe batean inbertituko du eta lurzatearen barruko urbanizazioa egingo du Madergia taldeko kide den Ensambla Madera SL enpresari alokairuan eta erosteko aukerarekin ustiatzeko 25 urtez. Nabe hori zurean eta beste material jasangarri batzuetan oinarritutako eraikuntza elementuak industrializatzeko solairu bat instalatzeko erabiliko da. Jarduketak bere baitan hartuko ditu ekoizpen naberako 9.969 metro karratu, administrazio erabiletarako 325 metro karratu eta 20.229 metro karratuko lurzatearen kanpoko urbanizazioa. Obraren enpresa kontratista zein den jakin denean lanakuda berrian hastea aurreikusten da 9 hilabeteko iraupena izanik. Beraz, labur bilduz, alde batetik Nafarroan eraikuntza iraunkorra eta industrializatua sustatzea 2030ko agendan garapen iraunkorrerako helbururekin eta Nafarroko ekonomia zirkularraren garrantzi handia duen Europako itun berdearekin bat etorriz aurkezten dugu Madergiaren proiektua. Bestalde, enpresaren helburua da 2028 urtera Agoitzen zuzeneko 36 lanpostu sortzea, gainera zeharkako beste 30 edo 38 lanpostu berri sortuko dira, hirugarrenez eraikuntzaren sektorea industrializatzen ari den prozesu sustatzea Nafarroan. Aukera hori funtsezkoa da orain arte Nafarroan gutxi izan den jarduera batean, abangordiako erreferentziazko enpresa baten bidez.
orainaren eta etorkizun iraunkorraren alde egitea industria buru. Memoria historikoaren koordinazio batzorde tekniko berrituari lehendakariorde eta memoria eta bizikidetza kanpo ekintza eta euskera kontseilaria Ana Ollok espazio publikoa demokratizatzeko eta simbolo frankistak kentzeko gobernuak egiten ari dituen jarduera ildo nagusiak azaldu ditu. Halaber, legealdi hontan memoriaren arloan sustatuko diren ildo estrategiko nagusiak partekatu dira, azken hilabetetan egindakoaren balantzea aurkeztu da eta 2024ko desobiratze planari ekin zaio. Etapa berri hontako lehen bileran burutuetako ekintzen balantzea egin zen, desobiratze plana azaldu zen eta memoria leku deklaratzeko urratsak azaldu ziren, dagokion legean jasotakoaren arabera. Aniano, Jimenez Santosen eta Ricardo García Pellejero Montejurreko gertaeretan eskuin muturrak hil zituen 2 pertsonen omenez monolito bat instalatuta dagoen espazioa. Ollo lehendakariordeak legegintzaldi hontan arlo hontan nagusi izango diren ildo estrategiko eta garrantzitsuak aurkeztu ditu aurreko 2 legegintzaldietan hasitako lanak finkatzea ekarriko baditu. Lehendakariordearen hitzetan bereziki ahula den unean non memoriaren arloko politika publikoak zalantzan jartzen ari diren eta are ezabatzen ere autonomia eta herrialde jakin batzutan. Horregatik inoiz baino beharrezkoa da erakunden elkarten eta herritarren aldeko apustu egitea. Indarkeriazko iraganarekiko memoria kritikoan oinarritutako gizarte demokratikoa eraikitzeko bidean aurrera egiteko. Atzo otsailak 21 hizkuntzaren nazioarteko eguna ospatu zen. Hezkuntza, zientzia eta kulturako nazio batuen erakundeak UNESCOk ezarri zuen 1989an. Eleaniztasuna mundu osoko hizkuntzen eta kulturen aniztasuna eta nazioarteko konkordia sustatzeko, babesteko eta zaintzeko. Nafarroko gobernuak euskera bidean Nafarroko Euskararen Institutuaren partaidetzarekin bat egin du egun honen ospakizunarekin. Zeinaren egungo leloa hezkuntza eleaniztasuna ikaskuntzaren eta belaunaldi arteko ikaskuntzaren zutabea baita. Gainera, hizkuntza aniztasuna sustatzeko Europako sareak Nafarroak modu aktiboan parte hartzen duen erakundeak foru komunitateko osasun profesional batek parte hartzen duen bideo bat sortu du urte-urren hau ospatzeko. Kaixo, Julia Etxarri naiz. Kolonbian jaioa naiz, baina Nafarroako gobernu batzen gizu naiz, Leitzak. Iruneko San Juan de Dios ospitalen lan egiten dut, erizain launtzei bezala. Eta nire ustez garrantzitsua da pazientei esperazatatzea, ze askotan beraiek espresatzeko momentu oso bat sentutzeie eta lasaitasun dauniago zintzekizuak. Buenos días, Archibalda. ¿Cuáles son las fiestas patronales de Pamplona? Deja que mis algoritmos hagan su magia. Espera, por favor. Bianako Printzea erakundea kultura zuzendaritza nagusiak adimen artifizialeko proiektu berri bat bultzatu du. Horren bidez, Nafarroko errege artxibo nagusira gerturatzen direnek artxibaldo eta artxibalda gida virtualekin harremanetan jartzeko aukera izango dute. Nafarroko historiari eta ondareari buruzko informazioa jasotzeko. Kultura eta kirol eta turismo kontseilaria Rebeka Esnaolak aurkeztu du. Dokumentu ondarearen zerbitzuko zuzendariarekin Joakin Llansorekin batera. Artxibaldok eta artxibaldak euren burua ezagutzera emateko eta zer diren eta nola funtzionatzen duten azaltzeko aprobetxatu dute. Ezagutza zabaltzeko herritarren zerbitzura dauden adimen artifizialeko ereduen bilduma bat naiz, deskribatu du artxibaldok eta artxibalda bere lankidea ere gora aipatu du. Talentuz gainezka dagoen profesionala. Biak ala biak 3 dimentsioko elkarrizketa gora berak dira. Benetako tamainako pantalla batean proiektatzen direnak eta adimen artifizialaren eta big dataren bidez denbora errealean eratzun diezaketenak Nafarroko artxiboko bisitariek planteatzen dizkieten zalantzei. Nafarroko lehendakariak 2023ko kirol sarien banaketan parte hartu du. Sari horiek Beatriz Zudaire Gurpil aulkiko saskibaloi jokalariari eta Daniel Milagros patinatzaileari eman zaizkien.
Galan, Navarra Arena pabiloian gizonezkoen futboleko Klub Atletiko Osasuna eta San Juan Kirol elkarteko emakumezkoen patinaje taldearen lan ere goraipatu da. Teknika onenaren saria Uxue Almiñana jaso du. Lagunak gimnastika ritmokoko klubeko entrenatzaile gisa egindako lanagatik. Eta epaile edo arbitro onenaren saria berriz Aitziber Gorraiz, Larrion Takuendoko nazioarteko kirolaria jaso du. Sari horiek guztiak herritarrek bozkatzeko sistema baten bidez erabaki dira, baina Nafarroko Kirolaren eta Jarduera Fisikoren Institutuak ere hainbat sari eman ditu zuzenean. Ziudadela, Frantziako eta Arrotxapeko fronte gotortuak, Parmako baluarteren ingurua eta Santo Domingoko aldapa izan dira, 2023an harresiak mantentzeko kontratuan esku hartzeko lehentasunezko eremuak. Halaber, udaberrian Magdalenako zubiaren gainean lan egin zen eta santu guztien aurretik hiriak Pablo Sarasateri eskenia duen mausoleoan. Oro har garbiketa lanak eta landaritiak entzeko lanak izan ziren. Naiz eta armadaren etorbidetik Ziudadelako sarbideko guardia taldea ere itxi den, hobietara sartzeko maila bat eta errege baluarten kordoiaren erremate etapa bat jarri dira berriro. Zenbait puntutan hegaztien aurkako sistemak ere instalatu dira eta esku hartzeetan fauna autoktonoa hartu da kontuan, faunan espezializatutako biologo baten eskutik. Garbik eta arrunta ez den beste lan batzuen artean, azpimarratzekoa da Parmako baluarten ainguratze puntua jartzea, ibaira begira, eta hiriko ingurune turistikonean esku hartzea entzierroaren ibilbidean. Laguntza eta obra kontratu misto horrek sistema gisa funtzionatzen du 2014tik, harresi multzo garbitasun egoera ezin hobean mantentzeko, konserbatzeko eta harresi esparruko lekuetan eta erdiaroko zubietan jarduteko. Baldin eta narriadura naturalagatik, sustraien eta landaretiaren afekzioengatik edo beste edozein arrazoiengatik garbitu, konpondu edo ordezkatu behar badira. Gaur egun azken luzapenean dago abenduaren 31 arte, beraz 2024an, 2025tik aurrera lizitatu beharko da berriro. Urtero, kontratatutako enpresa kasu hontan Construcciones LH etengabe aritzen da, 5 kilometroko gotorlekuak Ziudadela eta erdiarako lau zubiak konpontzen eta mantentzen udal teknikarien ikuskaritzapean. Kontratuak lotutako lan osagarriak biltzen ditu hala nola igelzerotza, lore zaintza edo harresiaren inguruko instalazioak. Programatutako eta programatu gabeko zeregin guztietarako urteko zenbatekoa 150.000 eurokoa da. Iruñeko udalak korrikaren lankidetzari ekin dio berriro eta kilometro bat erosi du euskeraren ezagutza eta erabilera sustatzen duen ekimen honi babes emateko. Erositako kilometroak 6.000 euroko prezioa du eta ekimenak udal talde gehienen babesa du. Laizterketa ospetsuak 23. edizioa beteko du aurten eta martxoaren 14an Ortzegunean hasiko da, Irunen eta 24an igandean Baionan bukatuko da. 11 egun horietan 2.500 kilometro inguru egin ondoren. Korrika Iruñetik igarotzea aurreikusita dago asteburuan martxoaren 16an larunbatarekin eta udaletxeko kilometroa egun horretan egingo da arratsaldeko 4 eta 4 inguruan udaletxeko plazan udal talde guztiei bertan parte hartzeko gonbite eginez. Aurtengo berrikuntza gisa ibilbidea aplikazio eguneratu baten bidez jarrai daiteke, korrika aplikazioa iOS sistema eragilerako eta Androiderako eskuragarri dagoena. Denok bat, Merkatarien Federazioak antolatutako hitzorduan Baztan Bidasoko 11 establizimentu komertziok parte hartuko dute martxoaren 2an eta 3an goizez eta arratsaldez Donestebeko Eskurra pilotalekuan eginen dute estoferia. Martxoaren 2an larunbatean goizeko 10:00 arratsaldeko 7:00 izanen da irekia eta igandean martxoaren 3an goizeko 10:00 6:00 tarte horretan 11 komertzio hauen eskaintzak izanen dira. AP, Amaia Pikabea Moda, Argibel Optika, Artlepo, Onjota, Punto Moda, Virgilio Oñetakoak, Fantxika Arropa eta Opari denda, Kukuka Aurra Arropa denda, Maite Moda, Martzutzak Moda, Olatz Zapata denda, Tisue Atelier Moda Bitxiak eta Xulufraia Moda. Eltzondoko Besta komisioa Santiagoak antolatzen hasiko da eta hortziralean otsailaren 23an lehenbiziko bilera egingo dute herriko etxean. Arratsaldeko 7:00
Antolakuntzarekin lagundu nahi duten herritar guztiak animatu dituzte bilera hontan parte hartzera.